Epa, torre, torre, sarto, venga. Arratsaldeon. Epa, txaldeon. Bueno, gaurko asuntua esplikatuko dizuet, bai? Txapelketa nagusian ateadian kartzelako kaiak jarriko eskizuet. Eta ea zuek nola botako zenituzten gai horiek. Nola erabiliko zenituzten gai horiek. Horaitxe? Horaitxe, mapatean. Da, aurrengoak inazuko, bea? Hau lehitzan ateazan gaia da, bai? Apeta. Zure giltza sortatik giltza ateratzen ari zara. Zure giltza sortatik giltza ateratzen ari zara. Ta listo? Ez. Guain, hiru bertso nahi desun, doinu eta nurria. Giltza batekin? Improvisazioan giltza galdu altzai. Bueno, bai zuretzat. Gai hau, bai gorrin, ateazan, bai? Komisaldegitik deitu dizute. Para nada, bai! Susto, oiek. Bueno, a ver, bale, ya, eh? A ver, bai, bila batea jarri, eta bila ibotako izuet gai bat. Ea bilon artean kapazazazten bertxua aurratatzeko. Bale? Hau, Zumaia matatuko gaia da. Kartzelako gaia. Zabortara, botatzera, joan zara. Baina, gorde egin duzu azkenean. Edukiontzia faltako zen. Edukiontzia hori zer du? Kontainer. Kontainerra beste inketzeoketa! Horilea, marroia, berdia, beirana, urdina, etzetia. Eta atezateko haze? Baina, karo, gobernuko akorik endu, eta baina erraustegia. Erraustegia, zer de? Incinerador. Incineradora! Bai, ba. Jesus, motel, baserrian bezala, belar txarrak erretzian nahikoa, eh? A ber, a ber. Gaia da, zer botako duzu zabertara? Bota ez, bertziklatu. Bertziklatu zer de? Berreziklar. Arre, digo, tú, bueno.